Ni hemetik ibiliko naiz, soinuarekin. Ondo. Bueno, egunon, bisita hasiko dugu, aurte esate, guain gontan besi xamarra izangoa, bi bertsolari dauzkaulako gukin. Eta, bueno, gunez gune esplikazio katxuta gero, behaiek katxuko die eta nahi dutena esango dute. Nahi Jotxo Mendia nahi, Zirina Beleiako zean, bisita emateituna hemen, hilen behin ematen dugu, hilabeteko lehendabiziko igandetan. Eta, bueno, ofizioz beti esateten bezala, basertarra naiz, ez naiz historialarie, baina, bueno, saiatuko daizek alik eta zean ditea. Galdera baldin batzue, bota lasai eta beste ipea asingo gea, ze hau luze jutea eta gero eta izte zigute. Amargarren amarkadan aurreko menden, gerora Elortza jaunak ere gor kuerpo de guardia ikusiko dugu. Garbitzeko, edo ibiltza da, gomazko zepillo bat, alambrezko zepillo bat, konkrezio fuerte bat baldin badauke, bisturi bat ere altzairuzkoa dana ibildaike, eta guzti horiek, eta urrezko eraztun bat baldin badauke. Delizio da. Elizeo da, txabal. Atzekoa, ez da? Bai, bera da. Elizeo da, orduan? Bai, bera da. Fuerte. Primera vez que piso este trono. Ya. 17 años, igual. Honen histori ere pixkat esplikatu duke. Dena den hemen ikusi dut iritsi zaigula, ni baino askozatze gehiago dakin pertsonea. Eliseo daukegu bertan. Eliseo, voy a soltar un poco de historia y ahora me siento un poco en vergüenza porque... O sea, cuando quieras me quitas la palabra. Beak induztu aztarnategia urte askotan zehar eta zuzenduko nau gaizki esanak. Aztarnategi honetan jendea bizitzen egon da Burniaro guztin zehar. Eta Brontzearotik usteet esaten dutela 1200 urtea Kristo aurretik jendea bizi izan da hemen. Burniaron zehar hemen egongo lieke Jose txoke egiten du, horren bertze korri, ezin diogu jarraitu, guk erritmo horri, idatzi eginen ziren, horren bertze horri, Iruña Beleiara, denoi ongi etorri. Iruña Beleiara, denoi ongi etorri. Egunon guzti hori, mutiletan eska, gaur bilak uztarturik, jaia eta protesta, Jose txok argituko, digu zenbait kezka, igande goizerako plano berik ez da. Igande goizerako plano berik ez da. Denok argi aldugu, gaur zein dugun gaia, hortxe pasatu dugu, San Roman araia, guri gaur kantatzeko, hemen egin deia, Kalbarioa izan ez dadin, Iruña Beleia. Kalbarioa izan ez dadin, Iruña Beleia. Navarro jaunak dauka, katedra itzela, gero esaten dute, guzeltak ginela, eta ona naparrak etorri zirela,
argi dago errua naparrena dela, argi dago errua naparrena dela. Historian kontutan asko dago hemen, gutxi kasi dugula ez alda nabarmen. Jose Txokori dio, tanik diot amen, gainera ustekabean eginen genuen, gainera ustekabean eginen genuen. Katedratikoiek zer duten helburu, epaia alakoa guzeren nahi duru, hoien eskutan behintzat ez gaude seguru, otsoa ardi zaintzen ipintzen badugu, otsoa ardi zaintzen ipintzen badugu. Pixka nahi dio. Bai, orai beste doinu batean da. Bai, ez? Bai. bai, egera. Ik hartza, eske ni ez niok, zirkitutik kanpo niok eta ez ibiltzen duzen ez ibiltzen. Eta kontutan hartu, horrelako edadura eta horrelako indarra eta berronda urtetan horri eusteko kapazitatea duken herri batek demografie, indar militarra, politikoa eta egituraketa sozial bat behar dela, bestela ezinezkoa da. Errintzi bota zen. Zelta eta Iberoekin 11 burruka, gero erromatarrek hau konkistatuta. Karistiarrak zeuden hori ezinuka, orain gauden bezala asimilatuta. Orain gauden bezala asimilatuta. Historia ez dugu, hain gauza simplea, bakoitzak botatzen du, hor bere alea. Zerbait geldituko da, hortxe potablea, behintzat mantentzen dugu, itzata elea. Behintzat mantentzen dugu, itzata elea. Joder ta bizkaitarrak, karistiarrak ara, eta bizkaitar denak arrotxuak gara. Naiz eta asko maite dudan nik Araba, hemengo harripila bizkaitarrena da. Hemengo harripila bizkaitarrena da. Arrazoia eman behar, gaur mekauen dio, bizkaitarretaz nilen, ez bainitzen fio, baina arkaitzek errandu, gainera propio. Arkaitzen harrikadak hori baitio, arkaitzen harrikadak hori baitio. Ni ere ados nago, zurekin zeharo, aipamen bat egin du, eta zuzen nago. Hektarea futbol zelai, bat badugu klaro, harripila honetan San Mames nun dago. Harripila honetan San Mames nun dago. Lana egiten bai dute, hor beren aldetik, eta horrez gabiltza, egun igualetik, baina etorriko dira, bai gure atzetik,
Errealekoak eta bai Peña Atletik, Errealekoak eta bai Peña Atletik. Konpondu gaitezkegu, bata zein bertzean, hemen txarrena dugu, gelditzea etxean. Ni pixkat galdu egin naiz, hain txapa luzean, enabil oso ondo igande goizean, enabil oso ondo igande goizean. Horrelako txapa gaur, ezin da ukatu, historia zaleak hor, du bere pekatu, ta jendea ez dadin, gaur hemen nekatu, mesedez gaur Josetxo, zuk simplifikatu. Mesedez gaur Josetxo, zuk simplifikatu. Bueno, harago gatxuta gero, bauaz aurrea. Bueno, gai pixkat hartuz, egoera honen aurren guzti eskatzen dugu. Ze bakiu, bueno, faltsutzak jo dituztela hainbatzea, eta horren aurren, inungo probaik egin gabe, faltsutzak jo dituzte jakintxu batzuk esan dutelako faltsu diela. Eta horren aurren guk eskatzen deuna da, laborategik itzein dezatela. Eta gaina zehaz mehatz esatea daukie laborategik noiz idatzi izan dien hainbat grafito. Eta hori da eskauko deuna. Eta hori eskatzeko hor barrenen ikustako hainbat etxetan, jungo naiz esaten zenolako probak eskatzea ditugun egitea. Argirik gabeko bide honetan beste behin, galduta nago eta iluntzen ari du. Sí, y nosotros aquí, por ejemplo, cuando decía antes, ze eskatzen deula, ze proba egitea eskatzen deu, eta hoi, oso kuriosoa da, ze beha da akusatue, faltsifikazioan akusatue, eta ze izangoan kuriosoa beak eskatzen ditula probak egitea. Nun ikusi dezuen, ze mundutuan ikusi dezuen hori. Akusatuk eskatzen ditula probak egitea, esateko, ea benetazko dien, ala faltsu dien. Nei harrigarri egitezat. Beste hitz batez zibiltzatio. No, o sea, la explicación, porque también aquí supuestamente hay que explicar todo. Todo. Entonces, pues eso tiene un sentido el encontrarlo en eso. Que, por cierto, para un arqueólogo es la gloria encontrar un contexto sellado. Yeah. Se supone. Bueno. Pero en principio sí, ¿no? Pero en principio sí, lo que pasa es que vivimos en tiempos en los que ya todo es relativo. Todo la posverdad ya nos ha comido. Eta guk Ana del Valekin, guain dela 3 urte, indako bilera baten, esate genion zergatik handetzen hori egiten, eta bere erantzun ezan, porque hay un juicio. Pero, ¿sabes en qué se ha basado el juicio? Galdetzen genion, no, hay un juicio. Amén Jesús. Eta esate genionen, esaten zuen, todos tenemos que remar en la misma dirección y ahora tenemos 4,4 millones de euros honentzako, azarrategi honendako. Para remar. Eta esaten, bueno, orduan, 32.000 euro hartu presupuesto horretatio eta egin proba arkeometrikok eta listo, eta behingoz jakingo deu benetazkoa edo gezurretazkoa dan. Ze esate genion, ustelen gainen ezin da eraiki. Ze momentu jakin baten jautzi ingo da hori. Harta, egin zaun hori eta aurrea jo zaun, benetazko baldin badia kriston altxorra daukau eta faltsue baldin bada Jesu Kriston pena hartuko deu, baina aurrea joko deu. Eta uko itezion horrei, no, hay un juicio. ¿Y tú qué te crees? ¿Que el dinero público se puede usar para lo que tú quieras? Zan bere erantzune. Eta esan genion, bueno, arazoa dirue baldin bada, lasai ontzatia zemakumea. Dirue geu jarriko dugu eta. Eta proba horiek ingo die,
biok erabakitako, bi aldek erabakitako azar laborategi baten. Hori ere uko egite diote. Hori da egoerea. Ze aurkikuntza egin zen Eliseorekin, norrezta azerretzen historionekin. Orain konpontzen daude 4 milioirekin, Pepe Gotera eta Otiliorekin. Hementxe omen zauden taberna taseo, orain ikusten denak guri hainbat moskeo, hau den argitzea baitugu deseo, lehenik eskerrak eman behar zuri Eliseo. Eta ze ederra den egin dugun buelta, garai hartan bazeuden makina bat jeta, hurbilduta ikusi domus bat da eta, gaur egungo hitzetan Kristoren txaleta. Jende zintzoak jarrai eiten du borrokan, ejemplu ederra dugu guk gaurko hontan. Beti lanean tinko hor jarraitzekotan, aze piezak dauden instituziotan. Total ez dut entzuten gure aldarria, alperrik daurratzea beti eztarria. Nik honako badaukat plan zoragarria, hemen egin daiteke Guggenheim barria. Bilbotik bebota ingo dugu da. Ezin da hori ez egin, behintzat oraindik. Segitu behar dugu historian aritik, ta erran behar dugu gu gauden tokitik, egia azaltzen dela harrien azpitik. Baina hemen batzuek duten aurpegia, batzuentzako fama beste gizerdia. Nahi nuke gertatzea diozun erdia, baina ondo estalita daukate egia. Evidentziak daude, hortxe nonbait sobrak, eta argituko du bai, noiz baite denborak. Egin bai dituzte hor Kristoren obrak, baina ez dituzte egiten behar diren frogak. Mikel Altzuartek du arrazoia baino, lehengo berak agintzen daudenez oraino. Ahotsa larregitxo ez altzatu joño, distantzi gutxi dago hemendik haraino.
Zaila izan baita beti, hor gure bizia, botere dunak beti, gure eizia. Baina zintzotasunez gure kutizia, denbora asko behar du dena justizia. Guain, behin hau ikusiko dugu hemen beste konstante bat dago aztarnategi honetan eta deitzaio eskabadora. Ikusiko dugu gero 2010 urtean dizutena, guaintxe hor aldamenen euskerazko grafito topotako tokin ikusiko dugu nola sartu zuten 2015-en. Eta gerora guain egiten nahi diena. Erligioi atxikitutako. Eta gero txikizio eskadorakin ere eman zuten hemen. Orduan alde batetio, Eliseok botatzen baldin badiu non topatu zituzten eta beha jagingo inorre baino hobeto. Eta 2015-en Juan Martinek eta Maritxuk ikusi zuten beste zeo zer hemen eta beraiek emango digute horren berri ere. Oso esanguratxo baita. Eta zuen haitzen. Bueno, efectivamente es un poco difícil hacernos cargo, pero estamos dentro de esta vivienda. Estaríamos pisando una de las habitaciones, tenemos alrededor, en realidad son esas casas de atrio con un patio interior, con las habitaciones distribuidas alrededor, tiendas en la fachada y demás. Bueno, esta casa tiene un desarrollo temporal muy largo. Seguramente llegue hasta el final de la vida en la ciudad, hasta el siglo V, si no hasta el VI. Bale, ni kontatuko dut 2015ean gertatu zen hemen. Heldu ginen eta topatzen dugu guzti hau labrauta, baina labratuta patata sartzeko bezala, zegoen dana, zera ipinita, dotore ipinita dena, baita aruz goia ere eskabatu gabe zagoena hori ere labratuta, eta gero markak, zera eskabadora txiki baten markak, han bi ardipila handi, amendik ateratako zerakin eta bar, eta topatu genuen, enaiz gogoratzen nun zegoen eskabadora, fenbi bat eta eskabadora, hemen bertan. Bai, bertan zegoen, hor, muino txiki horren inguruan. Hor zeuden. Jo, eta ikuste genuen hor berriro sartu dute eskabadora, eta gainera neko zasko, eta gainera nun eta lehenago agertutako lekuan. Eta gainera, ahí dejasteis un trozo sin excavar la parte de arriba, Correcto, ¿verdad? Sí, un testigo, sí, un testigo. Claro. Sí. Pues eso también no adivinamos hasta zenbateraino sakondu zuten, etzan garbi ikusten, baina hori ere labrauta zegoen dana, zegoen labrauta guzti hori. Eta orduan, salaketa jarri genuen, patxista boleta ekarri genuen ona, hemen beraken ebilintzen hemen pasiatzen, ikusi eta argazki pila bat, eta jarri genuen salaketa. Salaketa hura ere, ura tramitera onartu zuten, beste guztiak ez dituzte onartu, beste hiru ipini dira, azkenengo da zera. Ura tramitea onartu zen, baina gero desechatu zuten, atzera bota zuten, esanaz, que eran trabajos de jardinería, jardinería, y que había que cuidar el sitio y que era jardinería y ya está. Eta hor, Juan Martinek esatezun bezala, nahi beti gauza bera errepikatzen dut hemen. Epaileak esate du, trabajos de jardinería con el objetivo de sembrar césped. Eta leheno esan deni arkeologoaz naizela, baserritarra bai, eta abendun, da eskabadorakin belarra ez da ereiten. Hori nik esatezun. Ez que, zeuden zain guk, bazekiten guk ez ginala etorriko berriz, eta kasualera ez etorri ginen, esan dut, abenduaren 13an edo 14an ero, hemen ez du giro nahi egiten, hori normalean. Eta, bezatuz, horiek ez datoz gehiago, eta sartuko dugu eskabadora. Guain lotxa hori ere galdu dute. Tope dabiltze, guain. Ikusiko dugu nahi baldin baduzue, 2023 guain bitarte egiten nahi dien txikiziok. Bitoki ezberdinetan ikusiko ditugu, eta zuen ditzen mango dugu. Sententzia zuen bota ezazuen. Usetxo karzelara.
Oazen auskaldea. Sotana handi bat hor bezala. Alaxe. Suposatzen da Monasterio de San Juan delakoa hemen egongo zela. Hau dorre bat da, arresiko dorre bat, eta hori probestuz monastegie egin da egongo zan, ingumari guzti horretan. Eta jundie urtebeten bueltan, zulo guztiok ginez. Ikuste baldin baduzue, inportatzen leheno esaten izuena, hemen geruzak dijozte egiten, estratok esaten zitunak Eliseok. Menden poderioz lurre pilatzen juten da, eta estrato bakoitzek histori bat kontatzen digu garai batekoa. Baina ne uste apalen dijozte estrukturan bila. Eta ordu niten du, eskabora sartu ea ze estruktura topako gaituzten azpin. Eta mendetako histori guzti hori hankaz gora dijo. Eta ikusten zuen, mendiko haitze jo bitarte eskabatze dute momenturo. Eta ikusten zuen zenolako txikizioa. Eta hor txarripilok, baina eske gero bertedero bat dau. Bideo bat egin da dau, ikuste baldin badezue, hor dau, baina izan daizke 200 piko metro luze, 20 piko metro zabal, hemendik atatako lurpila guztiki bate iragatzi be, bate arreta jarri bezer daunta zerrez. Delateko tunelean aina. Lamuzko zehoz, eta egi esate izut hautza honda, hola, behatzakin, minutu baten haituta, topatzen dituzu zeramika puska, baino gutxieneko tamaina hontakok, ezurrek, hiltzek, ikatzak, denetatio. Eta ez dioa jola. Goazen ikustea beste gune bat, oso ondo ikusten da nola induzte duten hauek, eta zenolako sakonera hartzen duten. Puede ser que luego se reutilizara para construir la iglesia. Claro, la encomienda de la Orden de San Juan tenía edificios importantes. Es posible que sí que estuvieran aquí, claro, porque yo aquí veo un revuelo de estructuras. Pero ahí atrás, si vas allí, impresionante. Eso la muralla que dices tú, A ver. Rápido. Hay que andar con chorradas. Luego le metemos hormigón, esto se recrece un poco y joder, queda de fenómenos. ¿Sabes qué pedazo de muro tienes para enseñar? O sea, a ver, así se excavaba no en el siglo XX, en el XIX. Bueno, ni así, entonces no había excavadora, ¿no? No, claro. Pero así, ¿no? Tipo ahí, materiales, pues bueno, una selección, total sale todo revuelto. Claro, si no lo revuelves tú. Burutze hontan naiz beste behin bederen, nire iparra argi izango banu. Nora noan, nondik natorren, argirik gabeko bide honetan beste behin, galduta nago eta iluntzen ari du, baina hemen egongo nentzak ezain goizeko lehen argia heldu arte zure zain. Eta okite zuen, hartu, eskadora haundie, pala hartu, lubaki bat zabaldu, detektor de metalesa pasa, pipipi ite baldin bazon zehozeata, eta de hecho Merkurion estatu bat uste tratatzutela hemen dio, beste lubaki bat, lau haik eta haitze jo bitarte. Jose txoka azaldu du suabe, hemen egin zirela hainbat gauza grabe. Ezaerak ala dio, hande ono hande, eskabadora eta presupuesto grande.
Historia erenik nahi nuke jakin, baina nola fiatu guk jende hauekin. Izanen aldute haiek nahi aina etekin, arkeologia egiten eskabadorarekin. Hemen aurkitu ziren makina bat froga, eleiz jerarkia ere etzegon gustora. Tangoian eleiza bat dena hankaz gora, horrekin igual leire pozik egongo da. Izan dugu gaur hemen ikusteko zoria, entzun daiteke haizea entzun ere xoria, baina dena ez dugu horri ta gorria, turismo bihurtu nahi dute gure historia. Ta historia dugu ezagutzekoa, neure zinegotzi naiz Bildukoa, zean Nuriko herrian alkate ordekoa, bizitza hontan inor ez da perfektoa. Beraz politikan zuk zenbait aurrekari, ta gaur hementxe zaude aurrean kantari, proposamena egin behar dizut zuri, izan zaitezke gero gure lehendakari. Horrelako asmorik ez daukat benetan, baina askatasuna dut buru honetan. Horregatik nago gaur pospozik benetan, ni beti egoten naiz saltza guztietan. Naiz ta pasatzen diren hainbeste apuru, momentu zaila dugu tokita inguru, baina egon zaitezkezu, gero ere seguru, bildukoak ere berdin bilduko ditugu. Hori baldin baduzu Mikel helburu, bidean aurkituko garela seguru, baina daramatzagu 2 ordu inguru, indabak erre aurretik joan beharko du. Pasatu beharko da gezurren horria, horgatik gara gona gaurkoan etorria, mugitu egingo aldu norbaite gerria, hortako jarri dute aita zaindu berria. Azkeneko gunea ikusiko dut, eta Arkaitzek esan duen bezala, bazkaltzea, ibarko dut. Erromatarrek ere bazkalduko zuten. Pentsatzea, baina. Pentsatu musekoen. Ez dutuko lagaz kantatuko ur deposituan, ardorik daten zuten. Ur deposituan. Zain goizeko lehen argia du arte zure zain, luze bidean ezagun nuen, zuaitzetako marka galdu ditut hala ere, eta aurrean daukat bidea arrotza, astun bihotza. Aipatu duzue, jarri etorri zenean? Ez baita.
Harris etorri zenean, eta alde honetara etorri ginenean, pues hemen Cesar Raski, Eskabado eta bar, Harris etorri ere etzan egin, egin zuen. Buelta hartu eta, como... Harris, zan como... Esan beharren dau, Harrisek esan zola Eliseo lana oso zuzena zen, arkeologi mailan. Hori aitatu beharren dau, eta Harris ez dakizuen antzako da, gaur egun eskabatze metodo Harris eskabazioen hiltzeana, beak asmautakoa da, guain dela 50 urte. Osea, eminentzioa da arkeologi mailan gizona. Beak hori esan zuen, gizonan lana zuzena izan zela eta horrenbesteko falsifikazio biteko gauza baldin bazan, horren gai ezberdinetaz, ezala zigortu behar, doktor honoris causa bat egon bertzaio. O Nobel saria. Nobel saria. Harrisekin Eliseo eta Idoia egon ziren, Eliseo eta Idoia, Bazen zeia iztego garai edo. Eta... Dijo que era un caso de difamación. Eta ez dugu